Ekonomiaren inguruan eztabaida eta zeresan handia dago, baina nongo ekonomiaz ari gara? Krisialdi globala, erreskateak, banku handien eskandaluak, Gipuzkoarroi ere eragiten digu horrek guztiak? Noski baietz, baina bada ere gertuko ekonomia realitate bat, egunerokoa, geurea, Euskadiren eta Gipuzkoaren gizarte ereduarekin zerikusia duena. Euskadiko eta Gipuzkoako ekonomiaren oinarria industria da. Industria lehiakorra. Enpresa txiki eta ertainek osatu dute aspalditik Gipuzkoaren ekonomiaren ehuna. Enpresa horiei esker, Gipuzkoako jendartearen ongizateari eutsi ahal izan zaio. Ekonomiaren jabetza Gipuzkoan bertan dago orokorrean. Horri zor diogu neurri handi baten, deslokalizazioak eragin txikia eduki izana Gipuzkoan. Izan ere, enpresa gehienak familiarrak edo kooperatibak dira, lurraldearekiko konpromisoa erakusten dutenak. Azken urteotan, Gipuzkoako enpresek eta erakundeek berrikuntzaren, ikerkuntzaren eta garapenaren aldeko apustua egin dute. Ez bakarrik ikerkuntza zentroetan, baita enpresetan bertan ere. Eta enpresen, erakunde publikoen eta ikerkuntza zentroen arteko lankidetzari esker gauzatu da apustu hori. Inbertitzen dugu IGIG-an lehiakorragoak izan gaitezen merkatu globalean eta lehiakortasun horren adierazle izan daiteke zer saltzen dugun eta zer erosten dugun. Horrela, Gipuzkoako enpresek nazioartean zabaltzea lortu dute. Enpresa pribatuek eta kooperatibek aurrera egitea lortu dute. Eta Gipuzkoan lurralde oreka handitu da, baita ekonomia aktibitatean ere. Ekonomia horren oinarrian, Gipuzkoan oso sustraituta dauden balio batzuk daude. Industria tradizio bat, herritar askoren konpromisoa, ekintzailetasuna, eta Gipuzkoar enpresaburuek zein kooperatibistek izan duten bizioa eta gizarte erantzukizuna. Langile kualifikatu eta konprometituak, gauzak ondo egiteko jarrera, seriotasuna eta ahaleginaren eta profesionaltasunaren kultura. Hala ere, etorkizunera begira oraindik ziurgabetasun handia dago. Gizartea bera aldatzen ari da, eta ekonomiak horri erantzun behar dio. Erronkak handiak dira, nazioarteratzea, lehiakortasun eta eraginkortasun exigentzia handiagoak, estrategia beharrak, elkarlana, ikerkuntzaren aurrerakada, garapenari etengabeko bultzada eman behar izatea, alor berriak, ekintzailetasuna sustatzeko beharra. Etorkizuneko erronka horiek aztertzea eta horiei buruz hitz egitea beharrezkoa da, gure ekonomiaren protagonistei hitza emanez eta Gipuzkoarrak protagonista eginez. Kaixo eta ongi etorri ekonomia gurean saiora, Tokikom telebista sarekoa. Gaur Debabarrena izango dugu hizpide. Gure artean dauzkagu horretarako Debabarreneko ekonomian aditu diran 3 lagun. Gurekin daude Miren Estensoro, Orkestra Lehiakortasunerako Euskal Institutuko ikertzailea. Kaixo? Baita ere Isaka Egurbide, IMH-ko kudeatzailea. Kaixo? Egunon. Eta gure artean dugu baita ere Josu Agirrezabala, egile taldeko salmenta arduraduna. Kaixo, zuri baita ere. Kaixo. Debabarrenari buruzko datu batzuk, badakizue Debabarrenak 6 herrik osatzen dute, Soraluze, Eibar, Elgoibar, Mendaro, Mutriku eta Deba. 55.000 pasatxo biztanle zituen azkenengo erroldan 2011an, eta demografia aldetik diferentea da, herri batzuk demografia altu samarrekoak dira, Eibar, Elgoibar, ez horren besteak, datuak anitzak dira. Miren, zuek lehiakortasuna aztertu duzue baiara diferenteetan, nola ikusten duzu baiara honetako lehiakortasun maila? Zein da hemen Debabarreneko baiara honetan egingo zenukeen argazkia?
Bai, bueno, lehenengo eta behin pixkat definitu behar da zerrekin konparatzen dugun, ez? Eskualdea argazki hori ateatzeko orduan, ez? Guk pixkat hartu ditugu tokiko mailan ahalbidetzen diren edo badauden adierazle batzuk, eta saiatu gara Gipuzkoa mailako zenbakiekin eta Gipuzkoako gainerako eskualdekin alderaketa bat egiten, ez? Eta hor ikusten da, lehiakortasun maila erdi altua duela eskualdeak, adibidez, ohikoa den adierazle bat, ez? BPGA bera ikusten baduzu, ikusten duzu erdi mailan gelditzen dela beste eskualdekin alderatuta Debabarrena, eta baita ere, adibidez langabezia tasa, bai da adibidez datu bat, ez egoera ez hain positiboan uzten duena eskualdea, ez? 13-14 inguruan dabil Debabarrena, eta horrek Gipuzkoako bataz besteko beren gainetik kokatzen du langabezia tasa hori, ez? Orokorrean, esan genezake, hori ez, erdibideko maila bat duela, eta gero baita ere kontuan izan behar da, eskualderen barruan, udalerri bakoitzaren egoera ezberdina dela, zuk esan bezala, ez? Orduan, bataz besteko horretan, erdibidean esango genuke ateratzen dela argazki hori. Bai? Eta ehun produktiboaren ezaugarriak zeintzu lirateke baiara honetan? Ez bairik gabe, jarduera industrialak garrantzi handia du. Egia da ere, azkeneko krisiak desindustrializazio prozesu bat eragin duela, eta agian gainerako eskualde industrialekin alderatuta desente pairatu duen eskualde bat izan da Debabarrena, bai? Aldiz, eskualde industrialenekin alderatuta baita ere zerbitzu sektoreak garrantzia bat du, eta bestela jarduera produktibo horretan argitar ikusi daiteke metalaren sektoreak duen garrantzia, horri lotuta baita ere makina erramientaren sektorea bera, eta ekipo mekanikoen produkzioak, eta baita ere horri lotuta, adibidez automozio sektorean, ez? Nola espezializatzeko gaitasuna izan duen eskualde honek. Egia da, aipatu dudan desindustrializazio prozesu horretan, noski, maila teknologiko altuena duten enpresek aurrera egiteko zailtasunik gabe, ez? Egon dira eta aurrera egiten jakin dute. Izan liteke maila teknologiko bajueneko enpresak izan direla lan eskua edo enplegua galdu dutenak edo itxi direnak kasu batzuetan, ez? Baina ez bairik gabe, izaera industrialeko eskualde bat, ez? Bai, Josu, Mirenek aipatu du eskualde honetan bigarren sektoreak hain zuzen daukan garrantzia, zuek ere bigarren sektorean aritzen zarete, nola ikusten duzu sektore hori osasuntzu, ikusten duzu zein da zuk egingo zenuken argazkia? Esan bezala gu bigarren sektorearen barnean gaude, hau da, gure produktuen manufakturaz arduratzen den sektorea, eta gure merkatu nagusia aeronautika izan arren, gu beste merkatu batzutan ere jorratzen ditugu. Adibidez, zientziarako lan egiten deu, partikula azeleradore laborategientzat osagai eta komponente mekaniko ezberdinak egiten ditugu. Adibidez, Suitzan dagoen CERN-entzat lan egiten dugu, medikuntza lorrean ere jorratzen dugu, eta hemen protesi masilofazialak edo instrumentazio medikoetan ere aritzen gea, eta beste arlo bat ere daukagu trokelgintza berezi bat metalezko ontziak produzitzen ditunak. Orduan, guk jorratzen ditugun merkatuak bitxi xamarra dira. Eta dira oso espezialistak eta dira merkatu batzuk nun gure osagaiak oso zehatzak dian edo prezizio handikoa dian. Orduan, hau dala eta bastante diversifikatuta dauzkagu bezeroak eta krisia ez zaiguain gertutik pasa. Hala ere, aeronautika izan da gure merkatu nagusia bastante finkatuta daun merkatu bada, hazkundean daun merkatu bada, eta aeronautika entzuten dugunean, entzuten dugu hegazkinen produzioa. Baina, guretzat kapitulo garrantzitsu bat aeronautika barruan dago helikopteroen produzioan baita ere.
Eta 2012 urte geroztik, produkzio hau edo helikopteroen salmenta jetxin dira. Zergaitik? Helikoptero produktoren bezero importantea edo nagusitariko bat, petroleo plataforma dira. Petroleoak bera egin du. Orduan, behaien produzio salmentak ere bera egin dute, eta hor, eragin bat izan du. Hala ere, adituek diotenez, 2 urte barru, 2019-2020 urterako, rekuperazio bat nabariko da. Baina, gu bastante diversifikatuta gaude, lehen esan bezala, eta alegintzen gea gure komponentea, gure mekanizatuak prezizio handikoak izaten, eta balio erantzi hori izaten, kompetitiboak izateko. Isaka, eta zuek IMH-tik harreman handia daukazue enpresekin, nola ikusten duzue harremana, nola ikusten duzue sektorea gaur egun, somatzen duzue azken urteetan aldaketarik, izan delik, nola ikusten duzue? Bai, diozun bezala, guk urtero 100 enpresekin daukagu erlazioa, eta, bai sumatzen dela, azkenean krisia xamurtzen dagoela, eta nolabait, bai Josuk eta bai Mirenek esan dutena, nolabait enpresak, internazionalista dauden enpresak, balioerantzi argi bat eskaintzen dutenak, ondo pasatu dute krisia. Agian beste batzuk, larrixago, baina gaur egunean, orain momentuan, orokorrean sumatzen ari garena da, edo bizi deguna, esan dugun bezala enpresa pila batekin dauko erlazioa, ordan erlazio hortan ikusten deguna da, adibidez gaztea kontratzen ari dabiltzala, orain momentuko egoera guria da, lanpoltza nie inor ez daukagula, horrek nahi du esan azkenean, ekonomia tiratzen dagoela, enpresa tiratzen daudela. Orduan, hori, nolabait krisia hainditzen, gaztea kontratatzen, eta etorkizunera begira, azkenean burrukan bai produktibitatea eta kalitatea lortzeko burruka batian, zeia gaur egunien merkatua globalizatu dira, beraz oso produktiboak izan behar dira, enpresak horren bila dabiltza, eta nolabait, perspektibak horren momentuan positiboa dira. Etengabe notiziak ere, gaur goizean onuzkoan ere irratien entzuten, ekonomiaren inguruko berriak positiboa dira. Eta hori guk nolabait bizi dugu, azkenian gure ikasliak ikusten ditugulako ondo dabiltzela kolokatzen, enpresa pila daudelako sartzen heziketa dualian, formakuntza dualian, eta zentu hortan ikusten dugu aldaketa bat. Nolabait orain izango da ziurrenik hori nola estabilizatzen den, eta nola egiten dugun transizio bat balio erantziko produktuetara, produktibitate handiogoetara, teknologia berrietara, eta nolabait nola azten geran baitera inbertitzen, edo nola azten diren enpresak inbertitzen, lehiakorrak izateko. Ederki, orain arte gure adituek egin digute Debabarreneko ekonomiaren argazki bat, ikus dezagun orain bideoan garapen agentziak zer esaten digun argazki honen gainean. Debabarrenako ezaugarri nagusienak beti izan dira gure jein ekintzailea eta industria sektoria. Orduan, gure apostua berdina da. Horretarako badakagu finkatuta bi estrategia Debabarrena ekinean, eta bai industriari eta holan jarraituko dugu hurrengo urteetan. Egia esan, krisialdiakin Debabarrena beste toki batzuetan bezala, gauzak asko aldatu egin dira, eta hori nola igarri dugu enpleguan, azkenian enplegu asko galdu indira, hemen izan da pizkanaka, ez da egon itxiera bat oso importantia, baina pizkanaka galdu indira lanpostu asko, eta gero establezimentuak ere bai. Orduan, berriro, hurrengo urteetan berriro hartu behar dugu gure lekua, Debabarren berreskuratu behar du bere lekua industria sektorian, eta danon artean egin behar dugu alegina hori lortzeko. Komentatu behar dugu hemen gehienak enpresa txikiak dira, orduan alegina handiagoa izan behar da, baina egia esan aukera ikusten dugu
manufaktura aurreratuan. Guretako beti izan da gure gaitasuna manufaktura arloan, orduan, etorkizunerako ere bai ikusten dugu hor dagoela gure aukera. Gero aipatu behar dugu hemen badaukagula 5 lanbide heziketako zentroak, 2 zentro unibertsitarioak, orduan guretako hori abantaila bada eta etekina atera behar diogu. Eta ere bai badakagu 3 zentro teknologikoak. Orduan, behintzat baldintzak badakagu etorkizuna baikorra ikusteko, baina egia esan ahalegin egin behar dugu denok batera hori lortzeko. Orain arte aipatutako erreferentzien artean behin eta berriro aipatzen da lehiakortasuna, enpresen arteko lehiakortasuna, baina miren, zuek lehiakortasuna neurtu egiten duzuela, ze aldagai erabiltzen dituzue lehiakortasuna hori neurtzeko jakiteko ondo gauden, okerrago gauden, aurrera egin behar dugun, nola definitzen da lehiakortasuna? Esan barret lehen aipatu duten bezala, eskualde mailan lehiakortasuna neurtu nahi dugunean, askotan tokiko datuak falta zaizkigula, ez? Orduan dituen artean, adibidez, argazkia osatzeko erabilitu ditugun datuak, dira pixkat guk lehiakortasun palanka bezala definitzen ditugunak, bai? Adibidez, lehenengoa da kualifikazio maila, ez? Eskualde bateko pertsonen kualifikazio maila, ez? Hor adibidez ikusten da Debabarrenak lanbide heziketak duen pisua, eta aldiz, gainerako eskualde industrialetan gertatzen den bezala, unibertsitate ikasketa dituzten biztanleraren proportzioa bajuagoa izaten da, bai? Adibidez, hiriburuko egoerarekin alderatuz, ez? Beste palankatako bat izan daiteke komunikazio sarea, non dago kokatuta, eta adibidez, hor ikusten da Debabarrenak egoera geografiko, ez? Azkenen komunikazio sare horretan ondo kokatuta dagoela, ez? Bai errepide sarea kontuan izan da, edo hiriburuekin duen lotura kontuan izan da, ez? Beste palanka bat izango litzateke ikustea enpresen egoera finantzieroa, ez? Nola dauden, ez? Edo beraien nazioartekotzen maila, ez? Hor ikusten da, krisiak baita ere ondorio negatiboak izan dituela horretan, egoera finantzieroan adibidez, errentagarritasun maila jaitsi egin dira, nazioartekotze mailak oraindik, batez ere enpresa txikietan nahiko bajuak ikusten dira argazki horretan, aldiz berrikuntza maila ikusten baduzu, gainerako eskualde industrialekin alderatuta, adibidez IGG-an egiten den gastua, desente altua da, bigarrena Donostia aldearen atzetik, baita ere ikusten da teknologia maila altuko enpresen kopurua ere desentekoa dela, beste eskualde industrialekin alderatuta, eta hor DBGS-eko kideek aipatu bezala, beste palanka garrantzitsu bada, azkenean eskualdeak dituen ezagutza azpiegiturak, ez? Unibertsitatea, edo zentro teknologiko kopurua, edo adibidez lanbide heziketa zentruen presentzia, ez? Guretzat ere berrikuntza sistemaren parte direlako, ez? Eta baita ere beste palanketako bat izango litzeke adibidez demografia mailan nola dagoen, ez? Ikusten da demografia jaitsiera orokorra dela, Debabarrenan ere hori erronka bat da. Horrekin lotuta adibidez atzerritarren portzentoia oso altua du eskualde honek, eta guretzat hori aukera bat izan diteke, zati badakigu etorkizunean pertsona faltako direla, gure enpresetan lana egiteko hori gerta daiteke, ez? Eta hor, ikusten dugu, eskualde honek ere baduela erronka bat. Isaka hor, Mirenek aipatu du langileen kualifikazioa eta lanbide heziketa ere aldagaiak izan daitezkela, palankak izan daitezkela lehiakortasunerako, zuri dagokizunez, nola ikusten duzu lanbide heziketa, langileen kualifikazioa aldaketarik egonda, epe labur honetan, etorkizunerako ze bide ikusten duzu hor? Aldaketa, lanbide heziketaren ikuspuntutik Mirenek esan duen bezala nolabait badago, paradigma aldaketa bat, ez? Nolabait, orain dela urteak lanbide heziketa ikusten zen, irakaskuntza eta nolabait unibertsitatera joan nahi ez zuen jendea joaten zen tokia, eta gaur egunien nik uste egoera hori zeharo aldatu dagoela, ez? Azkenean lanbide heziketa lehiakortasun horretan eta ongizate horretan palanka garrantzitsua da,
papel garrantzitsu bat betetzen ari da, eta zentzu horretan ematen duen formakuntza maila oso altua da. Eta agian hasten naiz argazki batekin. IMH-en sorreran, orain dela 25 urte inguru, argazkia zein zen. Argazkia zen Elgoibarren, herri honetan langabezia tasa 20% baino altuagoa zela, eta aldi berean enpresak langile kualifikatuak elkarri kentzen zenbiltzela. Horrek markatzen du kualifikazioaren eta gaitasunen garrantzia. Nolabait, gauza bada jendia langabezien egotea, baina jende horrek gaur egungo enpresentzat kualifikazio altua behar du. Eta nolabait lanbide heziketako hori bermatzen dio. Kualifikazio alto bat, kualifikazio tekniko txukun eta on bat. Eta zentzu hortan, ni uste lanbide heziketaren azkenengo 25-30 urtean egindan apostu eta inbertsioa argia dela, eta zentzu horretan gizarteari eta gaztei egiten ari den ekarpena argi eta garbia dela beraien gaitasunaren inguruan. Eta zuzenean, erreztuz, enpresen lehiakortasuna, enpresen produktibitatea, ze hori klabietako bat izango da. Ze etorkizunea begira ere, inbertsioetaz, enpresak inbertitu beharra daukate, argi eta garbi, ikerketa, garapena, berrikuntza, baina argi eta garbi pertsonak behar dituzte inbertsioiek erabiltzen eta produktibo egiteko. Eta inbertsioiek erabilgarri eta produktibo pertsonak egiten dituzte. Eta pertsona gaituak eta formatuak. Eta zentzu hortan, ziurrenik daukagu aurrera begira erronka bat, nola integratu teknologia ezberdinak. Nola perfil multidisziplinagoak formatu, nola informatikak, automatizazioak, informazio munduak nola ere egiten dio produktibitateari, eta nola profil berri horiek garatzen joan, nun espezializazio batetikan, beste gaitasun batzuk ere garatuko ditugun, 4.0 erronkaren inguruan, eta internazionalizazioa hizkuntzen inguruan, eta baita ere, gaitasun zeharkako gaitasunen inguruan, jarrera, arazoei erantzuteko gaitasunak, eta bar. Orduan, zentzu hortan, kombinazio bat behar da. Eta kombinazio horretan, lehiakorrek izateko, pertsonak klabea dira, gakoa dira. Pertsona formatuak batez ere. Bai, eta lanbide heziketarekin jarraituta, zuek lehiakortasunarentzako daukan garrantzia ere aztertu duzu. Ez da lanbide heziketak lehiakortasunerako daukan paperaren garrantzia. Ez dakit gainera hemen dauzkagun ikasle guztientzako interesgarria izan daiteke jakitea, beraiek ikasten diharduten horrek, ze garrantzi izan dezaken etorkizunean enpresen lehiakortasunerako. Guk ikusi dugu azkenean, lehen aipatu etena, askotan lurralde baten lehiakortasuna aztertzen denean, edo bertan berrikuntza nola sustatu aztertzen denean, badaude ohiko modu batean kontsideratzen diren eragile batzuk, berrikuntza sisteman sartzen diren eragile horiek, alde batetik enpresak noski, baina baita ere ezagutza azpiagotura bezala deitzen direnak, unibertsitatea, zentro teknologikoak, eta gero beste sistemaren beste hanka izango litzeke berrikuntza politikak. Azpiegitura horietan, lanbide heziketa zentroak ez dira kontsideratu historikoki, literaturan, eta ez askotan politiketan. Eta guk ikusi dugu, askotan lurralde baten garapen ekonomikoa aztertzerako garaian, ez dela kontsideratzen askotan pertsonek, lurralde hortako pertsona dituzten kompetentziek, kompetentziak eta askotan zuzendaritza mailan, enpresen zuzendaritza mailan dauden kompetentzia bai aztertzen dira, baina ez tailerrean edo produkzio prozesuetan parte hartzen duten pertsonen kompetentziak, eta hor gure ondorioetako bada lanbide heziketak izan dezaken papera, eta beraz sistema horretan lanbide heziketa zentruek paper bat izan behar dutela, eta gainera aipatu delako baita ere aurretik, zehazki enpresa txikien kasuan, badakigulako lanbide heziketa zentruak, eta baita ere tokiko garapen agentziek, gertutasun
harreman berezi bat izan dezaketela. Askotan enpresa txikiak ez direlako unibertsitatearekin edo zentro teknologikoekin harremantzen horren errez lanbide heziketako zentruarekin edo garapen agentziekin bezalaxe, ez? Orduan, gure ustez, jakinda gure lurraldean enpresa txikiek ze pisu duten, uste dugu lanbide heziketako zentroen papera baita ere, pixkat azpimarratu egin beharko litzatekeela, ez? Eta adibidez, IMH-ek egin duen lana, ez? Historikoki enpresa txikiekin, baita ere handiekin, baino txikiekin, hori balioan jartzea. Orduan, lehiakortasunerako aipatu dugu lanbide heziketaren garrantzia, baina aipatu dugu baita ere berrikuntzaren garrantzia. Berrikuntza aldetik nola ikusten duzu argazkia Baiaran, Debabarrena honetan? Bai, berrikuntza azkenean baita kontzeptu nahiko zabala da, ez? Baina ditugun adierazleak kontuan hartuta aipatu dudana, ez? IG mailan ateratzen den argazki positibo hori, teknologia maila altuko enpresen kopuruan ere ateratzen den hori, eta gero, Isakak aipatu dituen erronka horiek, ez? Edo Josuk aipatzen zuen, ez? Dibertsifikazioa duen garrantzia, ez? Horretan adibidez gure enpresei laguntzeko, azkenean berrikuntza prozesu horiek bideratzeko, dibertsifikazioa berrikuntzarekin erabaldotuta dagoelako, badago oraindik erronka bat, ez? Eskualde mailan, ez? Eta jadanik dibertsifikatuta zeuden enpresak aurrera egiteko gaitasuna izan dute, baina nola egiten dugu orain, ez? Dibertsifikazioa oraindik etxeko lanen artean duten enpresa horiei laguntzeko, ez? Eta hor badago, esandakoa, ez? Lanbide heziketak nola bultza dezake hori, enpresetan dibertsifikazio prozesu horiei laguntzea, eta oraindik erronka bat baita ere, ez? Berrikuntza mailan askorentzat. Isaka, gero zuek IMH-en baita ere badokazue Asmaola proiektua, eta konta iguzu pizka bat proiektu honen gainean, nola laguntzen die enpresei, zer harreman daukazu enpresekin proiektu honen bitartez? Bai, azkenean Mirenek esaten duena, ez? Zergaitik hasi ginen proiektu honekin. Hausnarketa nahiko sinpli izan zen. Etengabe geunden entzuten enpresa txikiak, enpresa txiki ertainak, berrikuntza sistematik kanpo zeudela. Eta gure irakurketa izan zen guk urtero, etxe hontatikan 500-600 enpresa ezberdin pasatzen dira. Eta nolabait gure hausnarketa izan zen, agian lagundu diezaiokegu enpresa txiki hauei, nolabait beraiek barnean baliabide gutxi urriak dituzten enpresa hauei, berrikuntza prozesuetan, bai produktu eta bai prozesuen berrikuntza prozesuetan, eta horrela hasi ginen. Horrela hasi ginen, eta orain, gu hasi ginen bezala, lanbide heziketa sisteman sare bezala gabiltza lanean zentzu honetan. Nola laguntzen diegun? Batez ere metalaren munduan, mekanizatu munduan, beraiekin elkarlanean prozesuen eta prozesuen berrikuntzan eta hobekuntzan. Nola lortu ditzazkegun, edo material berriekin lan egitea, edo prozesuen denborak murriztea, edo dibertsifikazioan laguntzea, edo produktu batun berdiseinuan, orain bagabiltza inbertsioak egiten gehitze irude eta gehitze arluan, eta hori da pixkat gure erronka, ez? Nola gure ezagutzetatik, gure balidatetik enpresa txikiei lagundu berrikuntza horretan, ez? Baina baitxere, zentratzen ari gera nolabait lanbide heziketan, ez? Baina hori azkenian erronkak konplexua dira, eta orduan horrek eskatzen du baita ere elkarlan bat eskatzen du. Zentzu horretan, IMH-en daukagu lanbide heziketa, Euskal Herriko Unibertsitateari ere atxikituta gaude, eta adibidez bagabiltza proiektu berriak bultzatzen, nun gauden elkarlanean unibertsitatea, teknalia eta gu, gehitze teknologien inguruan, guk bai, berrikuntza lanbide heziketako sarean ere bai, baina baitxe ere beste eragile batzuk, eta beste eragile horiek adibidez Baiaran dira Tekniker, Bideko, Argi eta Garbi, edo unibertsitatea bera, Euskal Herriko Unibertsitatea. Josu, eta zuen egile taldean, Egile Corporation, 26 urte, hazkunde, kuantitatibo eta kualitatibo nabarmena izan duzu. Zentzuk izan dira horrera bilitu zuen palankak, aldagaiak, nola ikusten duzu, egin duzuen ibilbide hau? Bida, egia esan, egile taldeak izan duen hazkundea nabarmena izan da. Gaur egun, egile taldeak osatzen dugu, gutxi gora bera 250 pertsonakola. Jundan urteko fakturazioa 30 milioi eurotako inguru izan zen, eta aurten eta hemendik 5 urterako perspektibak edo planak azteko dira. Bai fakturazio mailan eta bai
pertsonen inguruan ere. Palanka nagusiak nire ustez bidea eta edo egile taldeko ADN-a sortzaileek guri helarazi digutena edo guri transmititu digutena, taldean transmititu dutena izan da, eduki behar degula teknologian maila gorena, egon bargea teknologia berriak bilatzen, produktu berriak bilatzen, materiale berriak bilatzen, erraminta berriak bilatzen, eta beste osagaia da pertsonen ezagutza. Pertsonen ezagutza izan behar da ere, konstanteki egon bargea formatzen, egon bargea ikasten, egon bargea maila goren hortan. Hor, zentro honek, ikastetxe honek daukan garrantzia, esatik, hemendik atera dian mutil neska asko, gazte asko, egile talde osatzen dute, eta atera dira espezialista bezala mekanizatuko prozesu ezberdinetan, eta orduan, protagonismo hori pertsonen ezagutzan, zentro honen daukana oso garrantzitsua da. Errepikatzen dut pixka batzuek esaten dezuena, esatik ere zaudete hitz egiten pertsonen ezagutza, teknologia, eta hau edia osagaiak guk erabili ditugunak, o palanka bezala indutenak, gure enpresaren, gure taldearen hazkundean. Eta gero gainera ze formula erabili dituzue, hitzarmenak, barnekintzailetza sustatu duzue, formula horiek ere zuen bezeroekin adibidez. Bai, zuen ADN-ean sartuta daude. Guk gure bezeroekin saiatzen gea epe luzeko harremanak lantzen. Eta bilatzen deuna da, gure bezeroak izatea merkatua trakzionatzen dutenak, merkatuko liderrak izan daitezkenak, eta behaien hurbiltzen gea, kide teknologiko bat izango baldin baginan bezala. Eta alegintzen geana da, behaiekin bat besteari elkarri sustengatuz, o bat besteari lagunduz, elkarrazten. Eta behaiek behar dituzten beharrak betetzen, asetzen, eta gure bezeroa hasten doan enean, gu ere hasten goaz. Eta hori da ibiltzen duen formula, guk bilatzen ditugun interesa gure bezeroekin. Harremanak epe luzera eta elkarrekin hasi, elkarri lagundu, eta elkarrekin bidea egin. Hemen behin eta berriro, danok aipatzen ari zaretena da, pertsonen ezagutza, pertsonen formakuntza, eta igual hori xakasuek hemen ematen duzuen hezkuntza, reglatua, ez reglatua. Itzeguzu pizka bat ze ikasle perfil daukazuen, ze nolako bilakaera eman dantzakete, hemen dauden ikasle hauek ere interesa izan dezakete horretan, ikustita ze bilakaera duten eta ze etorkizun izan dezaketen hezkuntzarekin, ez da? Bai, gu nolabait hemen daukaguna da lanbide heziketa, unibertsitate ikasketak eta etengabeko ikaskuntza. Hiru arloa lantzen ditugu. Erdi eta goi maila, eta ikasketa guztiak industrialak, guztiak. Zentzu horretan, nahikoa da publikora begiratzia, zoritxarrez, 90% gizonezkoa direla. Hor eragin beharko den duke, industriara nola hurbiltzen ditugun neskak emakumeak. Ze hor badukate etorkizun argi bat beraiek ere, argi eta garbi gainetik. Horren zentzu hortan nolabait nola banatzen den, guk erreglatuan eukiko nituzke gutxi berara 550 bat ikasle, 550 bat ikasle, lanbide heziketan 250-260, urritiko lanbide heziketan 130-150 inguru, ingenieritzan 180 pasatxo, orduan hor 500-600 inguru gabiltza, eta gero beste arlo oso garrantzitsua, heziketa iraunkorra. Eta heziketa iraunkorrean urtero 1.500-2.000 langile eta langabetu pasatzen dira etxe honetatik. Eta horrek ere izugarrizko garrantzia dauka. Izugarrizko garrantzia dauka, ze nolabait adibidez lanbide heziketan 2 urtetan asko ikasi dezakete. 2 urte dira. Eta lanian 60-65 edo euskalo noiz arte jarraitu beharko dugun. Orduan, etengabeko ikaskuntzak garrantzi itzela dauka. Eta zentzu hortan urtero, 10.000, 11.000 ordu ematen ditugu.
Eta pixkat hori izango litzake. Lan biziketan, batez ere gizonezkoak gainetikan, 16 urtetatik 20 urtetara bitartean, 20 gutxi urtetara bitartean, animatu beharra emakumeak industria hurbiltzera, hemen daukagu adibide argi bat, enpresa, punteroak, mundu mailan liderrak, lan prezizioko lanak egiten dituztenak, indarrik behar ez dena, hori da transmititu behar dugun irudixa, ez? Enpresa gaur egunien ez dira goen dela 30 urteko enpresak. Eta hor tokia denentzako dago. Eta etorkizuna oparua. Oparua bai kontratuen kalitateen inguruan, bai soldata mailen inguruan, badago etorkizun bat, argi bat, enpresa, DMP bezalako enpresen inguruan. Eta gero ja, heziketa iraunkorrean, gutxi gora bera, gehienak 25 urte inguruan mugitzen dira, eta horiek datoz, birkualifikatzera, edo teknologia konkretu batzuk ikastera, edo etengabe aktualizatuta mantentzera, ez? Eta hori izango litzake pixkat gure publikoa, ez? Reglatua bai, oso garrantzitsua, baina iraunkorrak ere pixu handia dauka, eta etorkizunean oraindik pixu gehiago du. Ze erronka teknologikoak, aldaketak, konplexioak izango dira, eta azkarrago emango dira. Eta zentu hortan ingenieritzak ere, papel garrantzitsua jokatzen du gure kasuan, ze garatzen dugun ingenieritza, enpresarekin elkarlanean garatzen dugu eredu dualaren bitartez. Ikasleak ikasi eta lan egiten dute. Eta ikasten dute unibertsitatean, ikasten dute enpresa. Hori da, azkenian ikasketa industrialak, eta erabat lotuak baiarako beharrei da enpresen beharrei, ez? Hori zengo litzake. Bai, hemen ikusten dihar dugu baiarako bi eredu, ez da, alde batetik IMH institutuak daukan formakuntzan daukan garrantzia eta enpresekin daukan harreman horretan garrantzia, eta gero egile taldeak baita ere daukan eredua. Ikusi dezagun baita orain bideo bitartez Soraluzeko beste esperientzia bat, ez da, Aras enpresako gerenteak, Alasne Erraskonek hitz egingo digu bere enpresa horren errealitateaz. 1950 urtean, Arana eta Astigarragak Soraluzeko bi enpresa desberdinetan lan egin ondoren sortu zuten Aras. 1959an Arana gelditu zen jabe bakarra. Hasieran bizikleta eta motor fabrikarentzat egiten zuten torlojuak. Gero 1987an enpresa langileri donatu zien. Berari jubilazioa iritsi zaion, eta zuenez ondorengo horikan pentsatu zuen enpresa langileri donatzea. Krisi garaia zen eta orduan erabaki zen lan sozietatea egitea. Lan sozietate batean langile guztia dira enpresaren jabe. Jose Luis Arosa gelditu zen enpresaren buru bezala. Eta gero, 2005etik aurrera, Alasne eta nik hartu gendun enpresaren ardura. Alasnek eramaten du arlo teknikoa eta nik arlo finantzieroa. Arasen, 5 diametrotik 60 arte, tornoko pieza bereziak ekoizten ditugu. Material ezberdinetan. Inoxidablia, letoia, galtzairua, plastikoa eta abar. 2007an, enpresa berreizteko asmoan plan estrategiko bat egin genuen. Eta 10 urte honetan aldatu dugu, berriztu dugu makina guztiak, enpresako makina guztiak. Lehengo makinetan, pieza bat bukatu ahal izateko pasatu behar zuen makina desberdinetatik. Torno, taladro, fresadora, roskadora, eta orain ditugun makinetan, torno honetan, pieza bukatuta irtetzen da. Gure bezeruen perfila da produktu propioa duten inguruko enpresa handixak. Gure indargunea lote txikiak epe motzian fabrikatzea da. Horregaitzik globalizazioa guri kalte gutxi hau egin digu. 2012 urtean esportazio konsortzio baten sartu ginean gure merkatua zabaltzeko asmotan eta gaur egun esportazioak 100% suposatzen du. Gure kasuan produktu propio ukitzea oso zaila da. Gure bezerua bidaltzen dizkigute planuak, beraien makinak ekoizteko eta batzutan
aldaketak proposatzen ditugu produktua hobetzeko, baina hori da, zaila da produktu propioa edukitzea. Bai, arazen bizioa bezeroen beharra betetzea da, enpresa handiak egin nahi ez dutena egitea. Enpresa txiki batentzat errazagoa da flexibilitatea handi batentzat baino. Gu egunero makina aldaketa asko egiten ditugu eta guretzat errazagoa da flexibilitatea eta batez ere kalidadea lortzea. Bueno, ikusi ditugu orain arteko lehiakortasun palankak, ikusi dugu zein dan gaur egungo egoera, baina goazen pizka bat etorkizunari begira, ezta? Miren, zuk erronkak nola ikusten dituzu baiara honetan, Debabarreneko baiara honetan, enpresek ze erronka dauzkatea etorkizunerako? Asko ja aipatu ditugula nik uste dut ez, baina bat badago hor enpresa txikien kasuan, ez? Enpresa txikien egoera jakinda askotan zailagoa dela bai nazioartekotzeari begira edo dibertsifikazioari begira, hor aukeratako bat lankidetza izan daiteke, ez? Josu berak aipatu du, ez? Lankidetza adibidez zure bezeroekin eta zure bezeroen arrimoan kanpora ateratzea edo beraien arrimoan produktu bat garatzea edo berrikuntza prozesua bultzatzea, edo baliteke baita ere beste enpresa txikiekin lankidetzan produktu propioaren garapena lantzea eta baita ere nazioartekotzea bera, ez? Orduan, erronketako bat niretzat enpresa txikietan dago, ez? Eta baita ere Isakak lehenago aipatu duelako, ez? Gaur egun digitalizazioaren era honetan, ez? Horrek baita ere erronka bat suposatzen du, 4.0 guztia, eta hor ere enpresa handien posizionamendua beti egokiagoa izango da, ez? Orduan, nik hori enpresa txikien egoera jarriko nuke, digitalizazioa suposatzen duena, eta nik uste baita ere badagoela hemen eskualde honetan erronka bat, Isakak aipatu du, ez? IMH adibidez gainerako eskualdeko ezagutza azpiegiturekin, zentro teknologikoekin edo unibertsitateekin berarekin duen lankidetza, ez? Baina horretan herri mailan badugu oraindik erronka bat, ez? Nik uste eskualde mailan elkarlanean eragile desberdinen artean politika egiteko, ez? Garapen ekonomikoko politikak garatzeko badagoela ibilbide bat, ez? Eta eskualde honetan ere, udalerri bakoitza duen kasuistika ezberdinagatik, eskualde izaera ere batzuetan ez da izan indargune nagusia, ez? Orduan nik hor baita ere jarriko nuke erronketako bat, eta agian baita ere badakigulako bai Gipuzkoa mailan, bai EAE mailan, baita ere Europa mailan ari direla definitzen politika batzuk tokiko garapena bultzatzeko eta askotan artikulazioa, politika edo lurralde maila desberdinen artean oraindik erronka badela, ez? Nik hori ere nahiko nuke azpimarratu, ez? Eta erronka horien artean, behar bada globalizazioa ere sartu ahal izango genduke Josu zuk ere lehen aipatu duzu globalizazio egoera batean, enpresak nolako jarduera eduki behar duen. Nola ikusten duzu globalizazio hori aukera moduan, mehatxu moduan, kalte egin aldigu, mesede erabili dezakegu, nola ikusten duzu? Nik uste dut globalizazioa suposatzen du merkatuak zabaltzea. Eta ez dana beltza, ez dana zuria, ez da dana aukera, ez da dana mehatxua. Euskal Herrian badaude enpresa dexente salerosketak egiten dituztenak kanpoan, fabrikak ipini dituztenak kanpoan, konsortzio ezberdina montatu dituztenak, eta, behaientzat izan like zerbait positibo bezala, aukera bezala. Egia da, adituek diote ere bai, enpresa txikiak inbertitzeko, globalizazioak eskatzen duena inbertsioa da, eta enpresa txikiak inbertitzeko baldintzak ez da euska enpresa handi bate bezala. Orduan, beretzat, mehatxua izan liteke. Orduan, hor daun papel garrantzitsua da, erakundeek eduki aldutena, enpresa txikiari elkarkidetza edo laguntza bat ematen globalizazio honetan kompetitiboak izateko. Jakin behar duguna da, izan behar gara kompetitiboak.
eta mundu global baten, merkatu global baten konpetitiboak izateko, gure produktuak izan behar dute balio erantzia. Ahalik eta balio erantzi gehiago, konpetitiboago izango gea, eta globalizazioa edukiko dugu edo aukera bezala, edo bestela, mehatxu bezala. Kompetitiboak ez baldin bagea, mehatxu bezala. Kompetitiboa baldin bagea, aukera bezala. Eta orain, saioari bukaera ematen hasteko, galdera bat sartuko dugu bideo bitartez daukaguna. Debabarrenean baditugu azpiegiturak berrikuntzara bideratutakoak eta hezkuntzara bideratutako zentroak ere bai. Berrikuntzara bideratutako azpiegituren artean aipagarriak dira Tekniker berrikuntza zentroa edo baita Asmaola proiektua bera ere. Batez ere bi proiektuok Baierako enpresa txikien funtzionamentua hobetzera bideratutakoak dira. Hortaz gainera esan dudan moduan, hezkuntzara bideratutako zentruak ere badira, aipagarrienak esaterako unibertsitateak, Eibarko Unibertsitate Laborala edo UEU bera, eta lanbide heziketara bideratutakoak, Elgoibarren IMH edo Eibarren bertan Armeria Eskola. Nire galdera dena den beste bide batetik doa, gure Baieran, Debabarrenean izan da industriarako ekintzaietasun tradizio handia, eta jakin nahi nuke nola ikusten duzuen gaur egun ekintzaile kultura hori Debabarrenean. Hor galdera, nola ikusten duzue ekintzaile kultura hori Debabarrenean? Isaka, Josu, igual zuek, miren, zuk ere ezagutzen duzu. Nola ikusten duzue? Ekintzaile, horren tradizioa daukagun Debabarren honetan, ez da ekintzaile kultura hori gaur egun badago? Datuak ez dauzkat, ez dakit zenbat enpresa berri sortu dan, ez dakit ze evoluzio ondan. Baina osagaiak badaude. DBGsa daukagu, garapen agentzia, eskolak dauzkagu, ezagutza transmititzen duten eskola dauzkagu, eta zerbait oso garrantzitsua daukaguna da kultura. Nik ez dut ezautu, baina beti entzun izan dugu Eibarren portal bakoitzean fabrika bat azte zala eta azte zala, eta kultura hori nik uste dut badagola. Orduan, osagaiak badaude eta beti gehiago egin daiteke, beti gauza gehiago egin lehizke, baina nik uste dut osagaiak eukita formula dagoela enpresa berriak iteko eta enpresa berriak sortzeko. Isaka, eusten diogu ekintzaile kultura horri? Nik usten dut baietz. Azkenian nik ere esan da euskozko datuak eskura, baina azkenian banakera bat egingo nuke, ez? Bat ekintzailetza erlazionatu enpresa berrien sorrerekin, eta hori ematen da, baina agian mundu honetan ere ez da erraza, industria munduan, metalaren munduan, inbertsio altuak fuertia behar dituzu, ez da agian zerbitzuen arloan errezagoa da. Ekintzia eta enpresa berria sortzia bere zailtasuna dauka. Baina gainetik horri, inbertsio karga altu bat zertzen badiozu, gu gabiltzan sektorean makina erramenta munduan, makina erramenta erabiltzen munduan, ez da hain erreza. Azkenen, zailtasuna bera sortzia eta gainetik inbertsio behar altuak. Hor badago ekintzailetza kultura bat. Sustatuko biharko litzakena, ziurren ikan. Eta gero bestalde batik baitxeren nabarmendu barnek ekintzailetza. Gaur egun enpresa beraiek, adibide argi bat, egile taldia da, ez? Oso ekintzailea dira. Egile hasi izan seguramente sektore batekin, aeronautika, baina orain 5, 6, 7 sektore ezberdintzen daude. Eta zentu horretan, bilatuko banituzke adibideak, adibide pila bat aurkituko banituzke nola bertako enpresak ekintzaile izan diran, diversifikatu duten, nitxo berriak aurkitu dituzten, eta aukera berriak sortu dituzten. Zentu horretan ikuste Baiarak honek badaukala kultura hori. Ziurrenikan gaztiak, gazteengan gehiago lagundu beharko den dukena, baina badago kultura bat bai.
Bai, mire, zuek orkestratik somatzen duzue ekintzailetza hori. Bai, nik uste horre, alde batikan daude baita ere ekintzailetasuna lagundu dezaketen palankak edo baldintza batzuk, ez? Eta horra adibidez askotan aipatzen da, ez? Regulazio mailan nola lagundu daiteke baita pertsona ekintzaileen jarduera, ibilbidea. Eta bai azpimarratu nahiko nuke adibidez, lanbide heziketako zentruek ere, beti pentsatzen dugu lanbide heziketa zentruen funtzio nagusia eta hala da, ez? Da konpetentzien gaitasuna, garapena eta formazioa bera, ez? Baina baita ere ekintzailetasunaren adibidez izan dezaketen papera, ez? Hain zuzen enpresengandik duten gertutasun horregatik eta hor duten ezagutzagatik ekintzailetasunera ideiak eta suerta daitezkelako, ez? Eta gero Isakak esan duena, baita ere ekintzailetasun kultura landu daiteken gaie delako. Segurazki Eibarren zegoen kultura hori beharrak ere bultzatuko zuen, ez? Eta krisi garaiak ere badakigu ekintzailetasuna bultzatzeko faktore klabe bat izaten direla, ez? Baina baita ere badakigu ekintzailetasun kultura hori landu daitekeela eta hemen ditugun ikasleen artean ere jorratu daiteken esparru bat izan daitekeela. Bueno, mila esker, Miren Estensoro, Isaka Egurbide, Josu Agirrezabala, uste dut datu eta klabe asko eman dizkigu zuela gurean, Debabarren honetan, ekonomiaren egoera zein den eta nondik nora joan daiteken gehiago ezagutzeko mila esker eta hurrengora arte, eta eskerrik asko baita ere hemen entzule izan zaitu duztegun ikasle guztiei, plazer bat izan da zuek hemen izatea, hurrengora arte, eskerrik asko. Zein den gure helburua? Ekonomia sustatzea Gipuzkoa sendotzeko. Gipuzkoak ezberdintasun gutxiago izan dezan. Horretarako jarri dugu abian ekonomia suspertzeko plana. 200 milioi bideratuko dira 4 alor hauetara. Industria, lehen sektorea, kultura eta turismoa eta gizarteratzea. Lehen urtean zehar 50 milioi bideratu ditugu jada. Baina inbertsio hau ez da zifratan neurtzen, izena bizenetan baizik. Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzen ari diren pertsonen izena bizenetan. Ekonomia suspertzeko planak aurrera darrai. Orain ekonomia, orain Gipuzkoa, Gipuzkoako Foru Aldundia.